Gaur hemen gaude, Basauriko Asamblea Feministak deitua. Azaroan 25-aren bueltan erabaki genuen Euskal Herrian eta bereziki gure herrian Basaurin indarkeria pairatzen duten emakumeek duten arreta zerbitzuagatik. Iruditzen zaigulako baliabideak eta arreta integrala behar dela, eta hori ez bada ematen emakume hauek biktimizatzen ditugula. Iruditzen zaigu ez dela ulertzen, edo guk ulertzen dugula indarkeria bikotenganakoa baino haratago doala, bestetako indarkeria motak daudela, eta behar dugu zerbitzu guztiak aktibatzea, eta honakoa eskatzen dugu. Profesionalak prestatuak izatea, sentsibilizazioa dutenak eta emakume hauei arreta duina emango dietenak, laguntza eta arreta feminista eta integrala izatea. Eta bereziki egoera honetan eta larriagoa dauden emakumeen ganakoak, adibidez, emakume migratuak eta gazteak. Guk jarraituko dugu galeak hartzen, egoera hau salatzen eta indarkeriaren kontra borrokatzen. Bai, zuri, erantzungo dugu